Pozgarri sukoiak hozteko instalazioetan gero eta gehiago erabiltzen dira. Ingurumen estandarrak eta energia eraginkortasunekoak bete behar direlako. Bideo sorta honen aurkezpean azalduko dugun bezala. Hala ere, horiek manipulatzeko gaitasun tekniko handia eta lotutako arriskuekiko kontzientzia behar dira. Amizif Euskadik hainbat bideo egin ditu osalanek finantzatuta, ofizial frigoristei eta klimatizazioko ofizialei zuzenduta. Prestakuntza egokia bermatzeko eta jardunbide seguruak sustatzeko. Gure lanaren helburua prestakuntza horren garrantzia eta laneko segurtasunen izan dezakeen eragin positiboan sakontzea da, baita ere araudia betetzen eta ingurumen arriskuak eta arrisku pertsonalak minimizatzen ere. Gure sektorea inbertsio esanguratsua egiten ari da instalatzaileen eta teknikarien prestakuntza teknikoan. Pozgarri sukoien erabilera segurua bermatzeko. Trebekuntza ez da instalazioa eta mententze tekniketan bakarrik oinarritzen. Arriskuak identifikatu eta kudeatzen ere bai. Pozgarri sukoiek hala nola R280, R32 eta HFO osgarriek abantailak eskaintzen dituzte energia errendimenduari dagokionez. Baina, haien izaera lurrunkorrak eskatzen du osgarri horiek manipulatzen dituztenak ondo entrenatuta egotea istripuak prebenitzeko. Bideo horiekin Amizif Euskadik 3 helburu nagusi lortu nahi dit. Lehenengoa, hozte instalazioetan gaitasun teknikoa bermatzea. Horrek esan nahi du, ofizialek erabateko ezagutza izango dutela, ez bakarrik manipulazioari buruz, baita osgarri horiek erabiltzen dituzten sistemen funtzionamendu printzipio buruz ere. Segurtasun datuen fitzak behar bezala interpretatzea eta IESak detektatzeko gaitasunak funtsezkoak dira. Bigarrenik, laneko segurtasuna eta araudia betetzea sustatzea. Espainiako eta Europako araudia argia da segurtasun bermatuko duten neurriak hartzeko beharrari dagokionez. Prestakuntzak legez edapen egokiak ezagutzea eta arriskuak minimizatzeko lan protokolak ezartzea azpimarratzen du. Hirugarrenik, ingurumen arriskuak eta arrisku pertsonalak minimizatzea. Pozgarri sukoien erabilera arduratsuak, langileak ez ezik, ingurumena ere babesten du. Prestakuntzak arrisku ebaluazioak egiteko eta larrialdi egoeretan ekintza planak egiteko estrategiak biltzen ditu. Bideoak pozgarri sukoiekin lan egiten duten ofizial frigoristentzat eta klimatizazioko ofizialentzat diseinatutak daude batez ere. Lanbide talde horrek hainbat arlotan jarduten du. Hala nola, instalazio teknikoak, makina gelak, hotz ganbera eta konpokenta eta mantentze tailerrak.